Orain, Marijorekin joango dira bere herrira. Egunerokotasunean pairatzen dituen oztopoak ikusteko. Hau da Usurbieko erdialdea. Ikusten da dauzela taberna desente, emoten dugu behintzat hemen urtean dala jentea. Zu hemendik ibiltzen zara edo... Ez, ni leno hemendik ibiltzen nintzen, pila gainea. Baina oain ja damazkit, 5 urte eta piko, ni normalian hemendikan ez naiz pasatzen inoiz. Osea, saiatzen naiz, adibidez, Korreos hor dago, ni hemendikan pasa ordez, buelta emate, da hortikan saiatzen naiz pasatzen. Nei adibidez, alkola utzi nunean, karo, eske ez nun bakarrikan alkola utzi. Nire eguneko bizitza iteinuna, oidena bai utzi nun. Jota, jendiak eskatuta zeon, en plan de, Mari Jota, bain zeingo dezu taberneta junberik, edo zeingo dezu baskaita junberik, edo... Nei, bira, guain dela 2 urte, nira nahiak eskondu zan. Ni zein nun, zeremoniara jo nintzen. Eta txera. Gero jo nintzen, horra zizanean alkola atutiplen hola, ni jo nintzen. Da jende pila, se pena, etzea jungo zura nahiaren, zerta. Zu zerta zuaz, eatea. Zu pentsa eskontza batian, esaten badute, ez dutela alkoli jarriko. Euneko 50 esan joango, ja. Ez que, claro. Joango zien familiakoak eta... Hoi da. Baina, bakizu pasatzean, nola droga legala dan, jendiak ez digusten, eske jende pila ez digusten droga bezala. Baina eske droga da. Bai, azkenean, adikzioa sortzen dizun edo zer, droga bada. Hoi da, zuk esan dezuna, Joseba, me encantas. Usteet, gure gizartean, normaltasun gehiagikin eateala. Droga legalak aldirela lortu edozein lekutan, eta droga ilegalak aldirela lortu edozein lekutan, baina dut txartu ikusiten. Marijo, eta zuzea dinakin hasi zinean edaten? 14-15 urtekin. Ezango nuke, astebukaretan, hasi nintzen. 18 urte bete aurretik alkohola kontsumitzen zenuen? Bai, lo siento. Ya vale. Nik hau pentsa horazet. Egi esan, sentiunaz identifiketa, nik uste dute danok edaten dugula balan, eta garatu behar dugula horrekiko kontzientzia bat. Kasu askotan jendea azten da oso gazteia kontsumitzen, pentsatzen berak ez duela inolako arazorik, edo ez dela nola baiteko menpekotasun batean eroriko. Baina azkenean hori edo zein gertatu altzaioke. Nila azkenengo urtetan da, nila eaten nun, era askeroso, ja. Osa, nila behar nun, bizitza behar, osa, arnaz hartzia bezala. Eta ama izateak etzizun ezertan aldatu? Mira, nik eske esateten dena akat. Emakumia naiz, ama, eta alkoholika, bale? Karo, gaina ez da berdina ikusten, gizon bat moskortuta, edo emakume bat moskortuta. Argi dago. Oandikan gizarteak horretaz pixka bat pentsatu inbarko luke, Nik usteet, Bai, argi dago. Nik uste dut, emakumeak garen einean, danak dekola estigma gehiago. Beti dekogu erru gehiago, beti dekogu pizu gehiago, eta amak bagara beti ze txarra, eske daten dugu alkola, eta ez du zaintzen bere semea. Ni estripu bat eukin nahi nun, koman sartu, eta esnatzen nintzanean, dena pasadezan. Kriston kulpanakan gainean, lotza... Me sentia una mierda. Egia esan, ez nuke sentitu nahi, berri izan behar duen, alkola utzi nahi izateak, baina ezin izateak, ez? Sensazio hori. Ni beti bere bilakoten nintzen ikastolara, ean da, noski, karo. Ze bestela ezin nintzen galetik atea, oza, etxetik atea. Beti jasotzen nun, da beti esaten nio, venga, guazen zose hartzea, ez? Ta, klaro, egun batian, semiak esan zian, ama, zergatik beti zehose hartzea jun behar gehan. Klaro, eske bere lagun guztiak parkea jute zian. Eta eske gainean ni egun hortan gogoratzen naiz, semiarekin azerretu nintzela. Azerretu nintzela, porque eskarrazoia zakan. Ni gaur egun, arrona honitaz, indet lanarekin, eta oain naiz Marijo maskari gabe. Ze oain arte maskara pilak izan ditut. Igual ikasi dut gaur, ze erreza izen aldan eskuetatik joatea kontsumo bat. Edo zein, ez? Da gure kasuen alkola egunerokotasunan presente dagoen zerbait izen da, zer edatetik asteburuetan ondo pasetako, aldan paseu, edan behar dut asteburuetan ondo pasetako.